lau persona gaude mailan, jende gehiagik hitz egiteko, orduan nik aurkeztu ingo zaituzten bakarrik, uste dut nire ondoan dauden hauek ondo aski esplikatuko dute dago guztia, orduan, bueno, nire eskubilan dago Juan Ramakuso, poesia kaia sortzailea lezon, han izkinan Xoxe Estebez eta aurten dakagulako zerbait berezia etorri da ere bai, irakasle oia eta historialaria etorri da ere dakagun emanaldi bereziak hauek aurkeztea, eta erdian Aitzol Saizar gure kultura zinegotzia, eta bera pixkat esplikatuko du jardunaldi hauen norabideak gero zehaztasun gehiagoekin. Bai, nik pixka bat hori, esantik esan bezala kokatuko dut poesia kaia, eta gero beste bi hauei emango dietitza, seguro ni baino hobeto esplikatuko dutelako. Orduan, bueno, aurten 3. poesia kaia jardunaldiak egingo ditugu. Aurten, bueno, guretzako ore bat da, literaturan hain ohikoa ez den agerpen berezi bat lezora ekartzea, poesia, eta aurten bizatitan banatuta dago. Berrikuntza bat izango da, batetik Aurelio Agirre Galarragari omenaldia egingo diogu. Aurelio Agirre galiziar poeta bat zen, eta bere ama lezoarra zen, Maria Josefa Galarraga. Eta orduan lehenengo ekintza hauek horren bueltan ibiliko dira. Horretarako garrantzia eman nahi izan diogu honi, eta horregatik jardunaldi hauetan bi gallegista ezagunekin kontatuko dugu. Batetik Adolfo Muñoz, Rianxoko alkate ohia eta pedagogoak bisitatuko gaitu, eta Aurelio Agirreren inguruko konferentzia bat emango du. Eta bestetik, nire eskubita dagoen Xoxe Estebez historialariak, galegoz eta Antxon Kazagonek euskeraz, Aurelio Agirre beraren eta Lander Zurutuzaren poema batzuk errezitatuko dituzte. Ez dakit, en este caso, si quieres decir sobre... Igual un poco las jornadas o cómo nacen las jornadas. Contar un poco. Sí, explicar un poco cómo se origina este homenaje y el conocimiento de la relación de Aurelio Agirre Galarraga con Lezo. Hace como 3 o 4 años, el conferenciante que va a venir a hablar sobre Aurelio Agirre Galarraga, Adolfo Muñoz, que entonces era alcalde de Rianxo, me dijo que la madre de Aurelio Agirre, sobre el cual él llevaba ya muchos años investigando, era natural de Lezo. Para mí fue una enorme sorpresa, porque además se daba la circunstancia de que otra madre de otro gran escritor gallego, Manuel Murguía, más conocido como marido de Rosalía de Castro, la gran poeta, pues era originaria de Oyarzun y casi de la misma edad. María Josefa Galarraga había nacido en mayo, el 30 de mayo de 1805, y la madre de Manuel Murguía, Concha Murguía Gaña, había nacido en lo que actualmente es la Casa de Cultura de Oyarzun y biblioteca, en 29 de enero de 1806, casi eran de la misma edad. Y curiosamente las dos vivieron en Santiago de Compostela, muy cerca una de la otra, en pleno centro de Santiago de Compostela, una en la calle la Rúa do Villar, estas calles de Santiago que son como con muchos arcupes y demás, la Rúa do Villar, y la otra en la Rúa das Hortas, que está por debajo de la catedral, bajando hacia después de donde está el Palacio Rajoy, donde es el ayuntamiento actualmente de Santiago de Compostela, está en la Plaza del Obradoiro. Detrás mismo vivía Concha Murguía Gaña. Para mí fue una enorme sorpresa, y entonces inicié un poco los trámites para la celebración de dar a conocer la María Josefa Galarraga y su hijo en Lezo. Hablé con Xantival, se acordará, y desde luego el Ayuntamiento de Lezo, tengo que agradecérselo tanto a la anterior corporación como a esta, han tomado en consideración esta propuesta, y este es el origen de esta celebración. María Josefa Galarraga, los datos que poseemos de ella, sabemos que nació aquí, no sabemos exactamente en qué caserío o casa del núcleo urbano, no sabemos si era Baserritarra o Caletarra, pero sospechamos que podía ser de un caserío
se llama Portuene, porque ahí hay galarragas en ese caserío. También sabemos que el padre, en 1809, compró un caserío conocido como Erricoechea, que está en los límites con Oyarzun. Lo compró en 1809 y, por tanto, ella debió vivir en ese caserío cuando ya tenía 4 años. Y no sabemos cómo se casó con un vasco de Ubidea, vizcaíno, que se llamaba Ángel Aguirre, y montaron un comercio es uno de los comerciantes vascos que emigraron a Galicia en esa época. Hubo mucha migración de comerciantes que se establecieron en Coruña y Santiago de Compostela. Y en Betanzos, los de Coruña y Santiago comerciantes, y los de Betanzos trabajaban el cuero, montaron fábricas de curtidos, tenerías e incluso un banco, el Banco Echeverría, eran casi todos de Iparralde. Y entonces uno de esos comerciantes, Ángel Aguirre, montó un comercio y el hijo de ese matrimonio fue Aurelio Aguirre Galarraga, que es conocido como el Espronceda gallego. Es uno de los grandes escritores románticos del romanticismo de comienzos del siglo XIX en Galicia, junto con Rosalía de Castro, Eduardo Pondal, Curros Enríquez, son de los grandes de la literatura gallega, y no pudo llegar a ser más porque murió joven ahogado en la playa de San Amaro, en Coruña, con 25 años. Nació en 1833 y murió en 1858. Está enterrado en el cementerio de Boisaca, en Santiago de Compostela. Y esta es un poco la trayectoria de esta Lesoarra, que fue a vivir a Galicia y, como otros muchos, se integró perfectamente en Galicia, dio a conocer su hijo, se integró dentro del llamado entonces prenacionalismo gallego, porque el nacionalismo gallego no se origina, el origen exacto es de 1916 con las Irmandades da Fala, pero hay un prenacionalismo que siembra las bases del futuro nacionalismo, que está en Aurelio Aguirre Galarraga y en Manuel Murguía, dos ilustres hijos de vascas, las dos originarias de esta comarca. Nada más os puedo decir acerca de la celebración de este acto. Eskerrik asko. Vale. Eta gero, bueno, nik sarrera ingoet, honetaz gain jarraituko dugu ohiko formatoarekin, poesia kaiarekin, eta horregatik, bueno, Juanrak esplikatuko digu xeago jardunaldi hau. Bueno, a ver, lezo herri txikia da, kaia, bueno, asmatu genuen, ez da zaila, ze, bueno, lezo kaia baten inguruan sortutakoa da, bai? Eta urtia dia, egitasmo hau xantik buruan zeukala, ze nahi zuen literaturak edukitzea leku bat lezoko eguneroko kultura jardueran. Eta hasi ginen hau prestatzen 2019an, baina suertatu zen pandemiaren izurrite hori, eta bertan bera geratu zitzaigun. Eta, bueno, pues igual tiradiran geratzen dira, edo horri inkonstientean, edo, eta egoera normalizatu egintzenean, xantik berriro deitu zidan, eta, bueno, gu, balea zuria bezala, argitaletxe eta kultur, esango nuke, gente edo, Felipe Juaristi, Pello Txoteko, Ariz Gorrotxategietari, antolatzen ditugu horrelako poesiaren inguruko emanaldiak, errezitaldiak, Donostian ja 16. edizioen dugu, eta hau ja 3. Urontzia hemen kaiatik badoa poliki, eta urten, begira Atlantikotik etorri zaigu beste bufada handi bat, ez da? Ze hori ja beste hitzak dira, ze entzun duzute ze izen handiak aipatu dituen Xoxe Estebezek, eta hurrengo astean esango dugu parada horren inguruan gehiago ikusteko, eta bueno, Galiziak daukan impronta. Eta gainera, ez da kasualitatea, espiritu honetan horrelako zea bat, ustartze bat egotea, ze gure asmoa, hasi ginenean gu sortzen poesia kaia eta lehenagotik Donostian deka kultura
Donostiko udalarekin, gure asmoa da, eta kuriosua da, aurten 6 istiluak sortzen ari diren hizkuntzen inguruan, gu hasi ginen, Espainiako hizkuntz ezberdinetan idazten duten poeten, jarduera hauetan gonbidatzen, bai gallegoak, bai katalanak, espainolez idazten dutena, eta nola ez, gure kideak diren, gure lagun eta poeta euskaldunak. Eta begira, urten ematen du deskubritu dutela batzuk, hizkuntza batzuk idazten direla, hitza egiten dela, eta nunbait, horrek ez du badirudi lekua, bueno, ez jakintasunak hori egiten du. Gu aldete horretatik konten gaude, ze esan dudan bezala, aurten gazteleraz, espainolez idazten duen, poeta oso handi bat, Fermin Herrero, bera Soriakoa da, poesia oso sakona, oso ederra, kolorez betetakoa idazten duen gizona da, izango dugu aukera bera hemen egoteko, eta gero poeta euskaldunak izango ditugu Luis Garde, poeta handia Euskal Herrian. Bueno, esango nuke periferian egoten da, ezta? Periferian esan nahi dut, komunikabideetan ez da gehiegi agertzen, baina bere produkzioa, bere lan ateratzen duenean, kuriosua da, sariak ematen diote. Bai narratiban, bai poesian, eta, bueno, Luis Garde guretzat ikusiko duzute ze poesia, ze gauza dotoreak idazten dituen, eta, bueno, errezitaldian ikusiko da. Bai. Eta gero, hor daukagu bi poeta gazte, euskaldunak gu hasi ginenian emanaldi jabek eta poesia pixkat bultzatzen hola publikoan, ez? Gure asmoa zen, gazteak murgiltzea poesian, ez da? Ni jasarra naiz, ni ere idazle berantiarra naiz, Felipek ere nik ez dut deskubrituko orain Felipe Juaristiren obra, Aritz Gorrotxategi gazteagoa da, badu adin bat, Pello Txoteko ere berdin, eta ikusten genuen gaztearen zubilana hori gilean agortzen ari zela Euskal Herrian. Egon ziren horrelako agerraldiak, eta, bueno, pixka bat hor geratu dira. Eta, bueno, horrelako zeakin, pentsatu genuen, lehiaketa bat aurkestea Donostiko udalari, eta hortik abiatu dira, Lizar Begoña, 3. edizioko deka sariaren irabazlea da, idazle nik uste dut bidea egiten ari dela oso txukun, irmo, ideia oso garbi, idazle poesia da, guain irabazi du ere narratiban elkarreko saria, hurrengo urtean aurkeztu beharko du, bera dator arte ederretako mundutik, hori kuriosua da, gaur egun Euskal Herrian badagolako ustartze bat, arte ederretatik, plastika, nahi duzuten, eta poesia kuriosua da, eta idazkuntza esango genuke ere. Eta bestalde ere, daukagu Elizar Bizkaitarra da, eta daukagu ere, etorriko dena errezitatzea, Ondarra Bitarra, Jesus. Mikel Arrobarrena, gure idazlea argitaratu dugu, eta hainbeste izenekin, eta orduan, Mikel Arrobarrena ere, Nafarroan irabazitako Iruña poesia saria idazlea da, bea gaztea da, fizikaria, aitzol matematikaria da, ere, eta bai, oso gauza posgarriak dira bek, gazteak Euskal Herrian badutelako beste zea batzuk orain arte argazkitan ez direnak atera, ez da, gazte horiek, ibilbide horiek. Eta Mikelek poesia oso ondo idazten du, aurkezten zan Donostiko deka sariara,
Ez zuen irabazten, baina epaimaikoek beti goraipatzen zuten akzesik, baina akzesik ematen baduzu, gero ezin zara gehiago igual aurkeztu, eta agilan mosten duzu ibilbidea. Eta orduan, argitaletxetik egoten da bat epaimaian, eta esan zigun haitu, honei atera berriogu liburu bat, eta atera genion, eta bueno, pues, oso poeta zea da. Gaurko gaiak oso nola esango nuke, simbolizatzen ditu oso ongi. Zientzia uztartzen du, bera DIPZ-en dago ikerlari orain, ere, eta ikusiko duzute oso emergentzia bat badago, gazte hauen gandik. Eta gero daukagu, nik esango nuke, gauza polit bat, poeta bek errezitatuko dute musikaren laguntzarekin, biolin jolea, Jon Makuso Arrizabalaga, berak irakurriko ditu beraien poemak, bialiko dizkigute, eta prestatuko du doinuak eta bereziak horretarako. Hori izango da larunbata 25ean, Arratsaldeko 7etan, Gezala kultura aretoan. Eta nik uste dut ere beste gertakizuna lezorako. Safo, poeta hundila, grekoa hortik dator, bera Lesbosekoa zen, beste gauza bategatik ezagunagoa Lesbos, baina bera kristaurretik garaiaitan, ze baldintzetan idatziko zuen, fragmentuak baino ez dira geratu, eta hor poeta batzuk egin dute arkeologia bat, ikertu, aurkitu hemen zea bat, testo bat, eta horrela ezagutzen dugu Safo, lehenengo gazteleraz, gauzak orden horretan esango ditut, galegoz ere badago Safo, badago, kataraz ere bai, eta aurten etorriko da gazteleraz, espainolez itzuli duen poeta, Aurora Luke. Guk pentsatua geneukan gonbidatzea urterako, ze, ibiltzen gara, udalak laguntzen duen einean, urren urtekoa, urtengoa ez gara hasi, igual, pixka bat, tanteatzen, ez? Eta pentsatu genuen Aurora Luke gonbidatuko dugu, hau aurkezteko hemen, eta ez? Ze guk atera genuen, Maite López Laseras, bigarren emakume itzultzailea eta poeta ere, Safo euskeraz atera zuen. Orduan, bilek harremana daukate, ze Aurora Luke oso interesatua dago Espainiako hizkuntzetan. Adibidez, berak Safo atera zenean, propaganda itxentzun Safo euskeratua zegoela, eta aurten izan da sari nazionala, aurten diot, beti izaten da urte lehenago, 2022an. Aurtengoa gallega da, Donostian izango dugu, Yolanda Castaño. Gure emanaldia Donostian izango da, gonbidatu dugu, eta oraingoz agendak ondo kontziditzen badio, etorriko da. Orduan, Aurora Luke lujo bat da. Bera da humanista ikaragarri bat. Defendatzen du humanismoa, kultura klasikoa, aktivista bat da, maila horretan. Eta Maite ere bai. Eta orduan, bilek azalduko dute Saforen poesia gintza. Eta baita ere, emakume greko-latindarren poesia. Han hemen hartutako, hainbat, denak dira emakumezkoak, ze besteak ezaguna ditugu, hor, poeta, zita ja, Homeroren gandik, eta gero beste horiek ezagunagoak izan dira. Safo ezaguna da, baina nik ezagun nuke bakarrik izan dela ezaguna idazle zirkuituan. Eta orain, eklosio honekin, emakumearen presentzia areagotzen ari denean, hartu du bere lekua gizartean. Orduan, nik uste dut lezorako hemen izango da areto honetan, bilen arteko elkarrizketa bat, mintzatuko gara, itzulpen gintza,
fenomeno bezala, zer suposatzen duen Safo eta emakume greko-latindarrauen poesia gaur egungo gizarte honetan ze harrigarria da, ze argilak ziren, ze motatako tematika jorratzen zuten, ez diozu esaten hau Saforena da, eta da, bazdakit, Maria Jesus Etxeberria, idatzi duena, eta ematen du gaur egungo poesia. Orduan, pixka bat ere ustartu hori, ematen du, 2005 urte Kristo aurretik idatzitako poesia, klasikoa, Zezarra, Grekoz, eta ez. Nik uste dut hori azpimarratu behar dela, eta hemen gabiltzan non artean, iruditzen zait, aktivismo bat egin behar dela, eta horretarako ezin bestean instituzioak kasu honetan laguntzen dute, kasu honetan Lezoko udala, eta hirugarren urtea dugu. Ez dago gaizki, ez dago, guk ezagutzen dugu poesia gertutik nola dagoen, eta gaztei esango diet, eskerrik asko, sokari nik uste dut oso fina dago, soka, apurtzen da berehala. Orduan indar asko behar da, aktivismo asko. Gu pixkat aktivistak gara. Nik xoxe zautzen dut hortik, ez nuen sekula horrela, edo aktivista bat. Ze horrelako gaiak aktivista batek mai gainean jartzen ditu, bestela,